Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta gure gonbidatu guztiak. Gaur be, badaukagulako gonbidaturik gure estudiora urreratzen dira, eta hori asko estimatzen da. Eta gaur aurreratuko dugu terapia egingo dugula. Ez edozelango terapia. Baina gaian sartu aurretik gogoratu egingo dugu Bizkaia Irratiaren sintonian Eusko ikaskuntzagaz bat eginda etorten garela hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan 12 inguruan. Eta gaur esandako moduan ez da gitxiago izango. Beraz, ondo etorri entzuleok, eta eskerrik asko beste behin geugaz bat egiteagaitik. Eta gure gaurko gonbidatua esango deutzuet terapian aditua dela, baina ez edozelango terapian, arte terapian. Eta berari esker ezagutuko dugu apur bat gai hau. Irantz Bolabarrieta, egunon eta ondo etorri. Egunon udane. Zelan zagoz? Ondo, apurtu beturduri ohitutak ez gauzelako horrelako gauzetan ibiltzera, baina ondo. Zuek beste gauza batutan zagoze ohituta, ez da arte terapian. Ia gaur lortzen dugun, gai hau apur bat hobeto ezagutzea, baina denporan atzera egingo dugu, ze honek guzti honek prestakuntza bat eskatzen dau, eta zu ondo prestatuta zagoz Londresen ikasi zenduan, ez da? Bai, Londresera jo nintzen arte lizentziatura bukatzerakoan, eta garai hartan ez nekien ez da arte terapia existitzen zanik. Orduan, han ikusi nuen arte eta terapia batera elkarrekin lotzen zuen psikoterapia mota bat edo bazegoela. Orduan, beharrezko gauzak egin debazan, lan esperientzia eskatzen zuten unibertsitatean sartzeko ingelera maila, guzti hori lortuta, formakuntza egin nuen. Zema denpora egin zenduan gogoratzen zara? Urte bidez full time beraiek esaten duten moduan. Denpora osoan, ez da? Ikasketa hori egun osoa eta gero 3 urte part time. Bai. Oso ondo, eta han ikasita Euskal Herrira itzuli zinen, hemen dagoz, aurrez aukaguz, eta nik ez dakite Londresetik etorrita Euskal Herrian zelango giroa ikusi zenduan, ze uste dut arte terapiak ez daukala leku handiegirik Euskal Herrian, ez da askorik ezagutzen. Ez, oraindik be, hau izan zen duela 10 urte, eta orduan, bueltatu nintzenean, saiatu nintzen ikusten ia zer nolako gauzak mugitzen ari zian Euskal Herrian edo zer egiten ari izan terapia alternatiboen mundu horretan, eta ez neban askorik ikusi, bizitatu nituen hainbat instituzio, ikastetxe eta bar, baina ez zegoen askorik. Zeure bidez, zabaldu da arte terapia. Esate baterako irakurri dadanez, UEUN, Udako Euskal Unibertsitatean, bai ez da? Bai, Udako Euskal Unibertsitatean egon ginean, lankide batetani, lankide honek Bartzelona ikasi zuen bere. Bai. Eta oso esperientzia ona izan zen. Oso esperientzia ona, jendeak jakin min handia zeukalako, eta guretzat ere, gauza berri bat izan zen, oraindik gogoratzen dut, sentsazio hura zen, arte terapia pintxo bat edo emoteko gogoekin azaldu ginen. Eta oso pozik bukatu gendun baita. Oso pozik, baitu. Egia esaten izan dugu Euskal Herrian oso zabalduta ez dagoela arte terapiaren kontua, baina emoten dau Europan eta Ameriketan baietz, ez da gehiago ezagutzen dela. Bai. Londresen adibidez badaramatzate 30 urte lanbide bezala onartua. Dagoenik, hemen ez da horrelako gauzarik ikusten naiz eta Bartzelonan eta gauza asko mugitzen ari direz eta duela 10 urte master bat daukie. Bai, masterra bai. Horlanean egon nintzen bultzatzerakoan, eta badaude arte terapeutak ospitaleetan, ikastetxetan eta barlanean. Euskal Herrian aldiz ez dago horrelakorik edo ez. Formakuntza honekin ez.
Baina, arte terapia berbetan gabiltz, baina zure laguntza behar dugu Irantzu, zer da arte terapia? Arte terapia da arte prozesuen erabilera marko terapeutiko batean. Arte terapeutak normalean arte derretan edo arte ezagupen edo ikasketak dituzte, eta gero beraiek ere hori psikoterapia barnean egon behar dira formakuntza egiten duten bitartean. Orduan egiten duguna da arte prozesu horietan sakondu egiten dozue horretan? Hau da, artea erabiltzen dozue terapia egiteko esango geunke. Beraz, tresna bata? Hori da. Terapia egiteko? Beste tresna bat, bai. Adibidez, psikoterapeutak edo psikoterapian hitza erabiltzen dute. Hori da. Guk hitza erabiltzeaz gain artean plasmatzen edo isladatzen diren sentimentu inkonsiente edo konsiente guzti horiek lan egiten dugu. Horregaz guzti horregaz egiten dozuelan, baina ondo esaten izan dozu moduan artea ezagutu behar da, baina psikoterapia bai, gauza biak. Baita, ez dugu ahaztu behar artistak edo garela. Eta ez psikoterapeutak. Hori da zuek azpimarratzen dozuena, ezta? Bai, oso garrantzitsua da azpimarratzea arte mundutik gatozela. Eta ez alderantziz. Hori da. Oso ondo, bai. Eta zer esango zeunke Irantzu dela? Tresna autonomoa da arte terapia edo zeo zen osagarria da? Orokorrean osagarria izaten da. Normalean, nire esperientzian, kliente edo bezero bat igortzen dizutenean edo bidaltzen dizutenean, normalean psikiatra izaten da edo psikoterapeuta den bat. Hori, pentsatzen duelako artearen bidez errezago egingo zaiolako kliente edo bezero hori esploratzea, bere inkonsientea edo isladatzea, dituen kezkak edo bizitzen ari dan momentu txar hori errezago egingo zaiolako artearen bidez isladatzea eta ulertzea eta gero bere baitan integratzea. Sakondu daigun helburuetan, arte terapiaren helburuetan? Arte terapian helburuak asko dira, klientearen arabera, bezeroaren arabera. Orduan, beti pentsa behar dugu zer nolako bezeroa daukagun, zer nolako bizi egoeran dagoen, edo zer nolako arazoak dituen horren inguruan lan egiteko. Beraz, aztertu beharko gonkena kasua bera da, ezta? Hori da, oso zaila da orokorrean edo orokorrean hitz egin helburuei buruz, bezeroaren arabera, helburuak desberdinak direlako. Baina zeo zer askatzea izango litzateke helburua azkenean, barruan zeo zer lekuan ez dagoan zeo zer lekutzea? Bai, orokorrean hori izango litzateke. Bai, aztertzea zer nolako arazo daukan, zuzendu barik hori dan gure metoda, guk erabiltzen dugun metoda, ez dugu klientea edo bezeroa zuzentzen, orduan naturalki edo urtetzen dira bere kezkak, bere arazoak, eta kezka eta arazo horiek artean plasmatuz edo artean isladatuz apurka simbolo horiek ulertzen doa eta bere baitan integratu egiten ditu. Helburu honek betetzeko beraz aztertu egin beharko honke personea bera. Eta gero zen mekanismo abiatzen duzu? Zelan jokatzen duzu? Arte terapian badaude talde zuzenduak, badaude talde ez zuzenduak, badago bakarkako arte terapia, badaude estudio zabalak, klientea sartzen direna eta urtetzen dira eta ez dagoenengo muga horrela, kliente mugarik.
Gero ipiniko dugu, zure baimenagaz irantzu, adibide zehatz bat, eta horren bidez nik uste dut hobeto ulertuko dugula, azkenan adibideak behar ditugu, apur bat gai hau ez geratzeko abstrakto eta bueno, ikugarri edo tangible egiteko, uinen bidez badabe. Bai, arte terapia saioak zuk zenbatero egiten dozuz, edo zelan doa hori? Zelan zabiltz, azken aldi honetan? Arte terapia... Bai, arte terapia saioak, arte terapia oso muga finkoak ditu. Oso gitzi, bai oso finkoak dira. Maiztasuna, noiz eta zenbat irautzen dagoen sesioak. Horiek izango lirateke arte terapiaren mugak. Horren barnean klienteak egin dezake nahi dauena arte materialak erabiliz. Orduan, zenbatero, normalean egiten duzuna da, astero behin bezeroa ikusi. Berak onartzen badago hasieran edo hasteko erlazio terapeutikoa hasteko egiten dena da valorazio sasoi bat edo. Normalean izaten dira 3-4 sesio hile baten, eta 3 sesio hietan ikusten duzu klienteak edo bezeroak artea materialak erabiltzeko jarrera duen, edo zanolako jarrera daukan, zurekiko, gelarekiko, materialekiko, tarduan bien artean baloratzen duzu edo ikusten dugu ia komeni zaion terapia hori edo besteren bat behar duen. Pentsatuko dugu, ni neu, irantzu Olabarrieta gana, arte terapeuta gana, noala, hau da, zeu gana. Zelan abiatuko geunke alkarrezketea? Nik esan beharko neuskizu arazo bat daukat, edo arte terapia honegaitik, edo horregaitik behar dut, edo beste barik, zu zara hori abiatzen dauana. Hori bere kasuaren arabera. Bai, Bai, kasuaren arabera da. Batzutan, bidaltzen edo igortzen dizkizutenean bezeroaren informeak eta ikusten duzu zanolako arazo daukan eta zanolako lan egin behar izango duzun. Beste batzutan, klientea edo bezeroa zugana dator eta hitz egiten dugu zerk ekarri dauen terapiara. Eta nik eskaintzen diodana da toki hori maiztasun bateaz zanolako iraupena izango dauen eta esaten diot arte materialak hor dauzela berak nahi dauena egiteko eta libre da gure dauena egiteko ordu horretan. Klienteak normalean hasten dira arte materialak erabiltzen, zerbait sortzen momentu horiek oso antsietate handiko momentuak direlako. Orduan, antsietatean bideratzen edo saiatzen dira arte materialak erabiliz. Orduan, askoz ere errezagoa egiten zaie terapian edo egotea, atentzioa ez dagoelako beraiengan, baizik eta sortzen ari diren gauza berri horretan. Horrela saiatzen dira, edo egiten dute. Zerbait sortzen dugunean gure zati bat hor dago. Eta hori da egiten dutena. Gero normalean gertatzen dana, ez beti, baina normalean orokorrean 2 fase daude. Sortzeko fasea eta sortu dugun horri buruz hitz egiteko fasea. Gauza garrantzitu bat da ez interpretatzea klienteak egiten duena. Gu hor gauz klientea laguntzeko eta klientearekin edo bezeroarekin egoteko. Eta prozesu horretan bera laguntzeko, ez berak egiten duena interpretatzeko. Hori bere gauza da. Kasu konkreto bat ipiniko dugu, izen abizenik emon barik, eta intimidadea lan ez babestuz, baina esate baterako kasu bat? Kasu bat adibidez ume batena, arte terapiara bidalia izan zen bere aita minbiziaz hil zalako, eta eragin handia izan zuen ume honengan. Familiako txikiena zen, eta ikastetxe honetan ikusi zuten zailtasun horrek edo momentu zail horrek eragin handia izaten ari zala bere notetan edo bere portaeran,
Orduan ikastetzeko orientatzaileak edo arte terapiara bidali zuen. Adibidez, ume honek lehenengo sesioan egin zuena izan zen gizon bat, saskibaloi jokalari bat, Michael Jordan. Baina Michael Jordanek ez zituen oinik, ezin zan inora joan, eta horri buruz hitz egiten genuen. Bere aita baltza zan. Hori izan zen lehenengo sesioa, eta gero jarraitu zen duen adierazgarria hasteko lehenengo irudia, ezta? Bai. Hortik ikusi zen duan zein dan arazoa argi eta garbi. Gauza da oso zaila dala bezeroarekin egotea eta ezer ez interpretatzea. Interpretatu behar dozuna, esan behar dozuna, ikusi behar dozuna, edo hor dagoena da prozesua eta berak egiten duena. Ordan, kasu honetan, berarentzat garrantzitsua zan gizon hori egitea. Berak zigin zergatik, eta hori egiteko gai izatea, eta hori ez interpretatzea baimentzen du beste pausu aurrera egitea. Urrengo sesioan gizon hartu zuen, eta sartu zuen karpeta, normalen karpeta bat egiten du, arte terapian egiten diren, edo sesioetan egiten diren lan guztiak gordetzeko. Eta egin zuen karpeta txiki bat, eta hor gorde zuen tolestu ostean gizon hori. Oso ondo gordeta, zelos tapata, gurutze bat eginez, oso ritual, berantzatu oso garrantzitsua izan zen, hau egitu gaukera izatea. Bai. Eta horri buruz, hitzegin hitz egiteko beharra ez eukitzea, hor zegoen, hitz egin zuen baina artearen bidez. Askotan egizan nahiko violentoa izaten da, ezta? Itaun bateri erantzun behar izatea. Oda, askotan zabaldu barik gehiago izten gara. Bai, batzutan asko kostatzen zaigu. Momentu zaiak bizitzen ari garenean geure abotza entzutea hori esanez. Beste batzutan ez dakigu zer nolako gauza gertatzen ari zaigun inkonsienten edo hortik ordeta daukagu eta ez dakigu zer gertatzen ari dan. Orduan, artea edo arte terapian edo arte terapiak baimentzen duena da errestasun askorekin edo zeharka, ez da? Azaleratzea zehozen igual. Hori da, ez da horren zuzena, ez da horren mehatzagarria. Hitza zuzenegia da batzutan, eta oso ohitutak gauz bere hitza erabiltzeko. Orduan, badakigu zer nolako informazioa monta zeinaz. Artearen bidez dana du, gordina du. Ulertzen dugu, nik uste nahiko argi geratu dela, arte terapia itatzen gabiltz irantzu, baina badago, akaso ezagunagoa dan musikoterapia. Badago holango beste aukera batzuk, bezta? Bai, Londresen arte terapiak
bezala ezagutzen dira. Edo. Danak dira arte terapiak. Bai, eta normalean, ni ospital batean aritu nintzen lanean, eta arte terapeuta, musika terapeuta, masaje terapeuta, eta basegun besteren bat, danak lan egiten zuten multidisciplinar deituriko taldean. Orduan, normala da ikustea musikoterapeuta, arte terapeutarekin elkarrekin lanean, ez sesio berdinean, baizik eta departamentu berdinean. Departamentu berdinean. Jenteak zelan hartzen ditu honek, terapia guzti honek? Jentearentzako aisialdia da, benetako terapia da, danetariko eretxeak dagoz? Batzutan gerta daiteke, jendeak pentsatzea arte terapia, arte klaseak direla. Tardun, jendea pentsatzen da, hor zer egiten dugu artea ikasi, artean adituak prestatzen ditu, edo arte artistak ere du, ez da hori, eta oso muga finko bat dago artearen eta arte terapiaren artean. Artean normalean zerbait egiten dugunean, helburua zerbait hori lortzea da. Estetika gogoramen asko daude inguruan, funtzionatu behar dago estetikoki edo ez, baina azken finean gure azkenengo asmoa edo helburua zerbait produzitzea da. Arte terapian produktu horrek ez dauka garrantzirik. Garrantzi gehiago dauka prozesua. Eta prozesuan bizitzen dana eta prozesuan ataratzen dana edo azaleratzen dana. Eta ez azkenengo produktu bezala. Eta produktua egiteko esaten izan duzu, prozesua garrantzitsua dela, eta behin eta barriro arte materialak aitatzen dituzu. Zeintzuk dira material horrek? Edozein material izan daitezke. Izan daitezke pinturak, klarionak, izan daitezke plastikozko edalontziak, papera, basa, eskaiola, denetarik. Danetarikoa. Bezeroak aukeratzen dauena. Zuzaiatzen zan aldozun material desberdin guztiak edo horri hartzen eta berak aukeratzen ditu gogokoen dituenak. Eta zelango bezeria aukiten duzu, ume bat aitatzen izan dugu, era guztietako personak aukiten duzu, edo? Bai, helduak, umeak, gaizo mentalak, ez dakitu entzat, ezin du psikikoak, ezin du psikikoak, fizikoak, arazo puntual bat edo berezien bat daukan pertsona edozein. Edozein izan leiteke. Bai. Gainera behar izanen arabera bai, ezta? Baita. Eta Irantzu, gaur egun zelan doaz zure egunak, arte terapia asko eskaintzen zabiltz, gehiago ikasten, ez dakit. Oso zaila egin zitzaian bueltatu nintzenean lana topatzea arte terapeuta bezala. Bai. Egon nintzen Bartzelonan unibertsitatean klaseak emoten, eta gero noizen behin arte terapian murgilduta, klienteekin, bezeroekin eta bar ikastetxe batean ere egon nintzen, baina gaur egun egiten dudana da irakaskuntza. Irakaskuntza? Bai. Erabili egiten dut, ez dut arte terapiarik egiten ikasleekin. Baina tresna hori nire barnean daukat eta egiten dudan guztia horrekin relazionatuta dago. Badaude arte terapeutak lanean Euskal Herrian. Badaude lankideak hori diputaziorako
lan egiten, autistekin, autistekin, helduekin, badaude baztertu sozialekin edo lanean ere. Baina nire kasua, ez da hori. Ez da hori. Ez pena onda, bai, ez da hori. Pena moten dutzu? Bai, gustatuko litzaidakelako aukera gehiago izatea, edo aukera gehiago ekitzea Euskal Herrian. Baina badirudi oraindik ez dela momentu hori heldu. Bide batez mikrofono honetatik esan duguna, zabalduko dugu Euskal Herri osoan, Ia, jenteak apur bat hobeto ezagutzen dagoen arte terapia, eta, jentea animatzen dan, ez da? Gaitik ez. Bai. Oso ondo, ez dakite, tintontzian ezer itxi dugun, edo zeo zer gehiago esan gurako zeunken? Tintontzian utik gauza asko, oso egoera arraroa dalako niretzat dau, eta asko kostatzen zaidalako naturalki arteteraperi buruz hitz egitea. Eta barruan dudan hori azaltzea. Bai. Baina, saiatu gara. Egia esan, hemen hitza da erabiltzen gabiltzana, eta oso era zuzena. Galdera, erantzuna. Ez gauzo dituta egez. Baina, egingo dugu hurrengo baten, arte terapiaren bidez, akaso, alkarrekin komunikatzeko. Aukera hori, oso ondo. Irantzu, mila esker, Bizkaia irratira etortea gaitik, eta ia dandana ondo doatzun. Mila esker zuei, nagur.